Bigarren txanda nire ikastetxearena da, San Antonio Eskola. Txarok azalduko du zehazki gure eredu komunitarioa. Gatazkei aurre egiteko eredua hain zuzen ere. Komunitate osoa sartzen denean elkarrizketan, gatazken arrazoi asko prebenitu daiteke. Ilusio ematen duen proiektua sortzen da orduan. Eta esan alda, ikaslek gehiago ikasten dutela egunero egunero. Lankidetza proposamenak egiten direnean, elkarbizitzako arazoak aienatu egiten dira ikasgeletatik. Lehenengo egun guztioi eta eskerrik asko etortzea gaitik. Nik ez naiz biliko teorian, saiatuko naiz pizka bat zentratzen, zein izan da gure eskolan eraman dugun prozesua eredu komunitarioan martxan jartzeko. Eta zuek pizka bat ideia bat egite horren. Bueno, hau sanatorioko estetxea zuek jakiteko, ba, Etxebarriko auzoan dago kokatuta, Etxebarri sanatorio auzoan kokatuta, 243 ikasle ditugu, dereduko zentrua da, aurretaren hezkuntza komeak ditugu, eta plantilla gutxi gora bera izango gara 25-28 irakasle. Gure ikasleen familiak orokorrean maila beko sozioekonomikoak dira, eta, bueno, aipatzea gaitik, datu bezala, euneko 70-a bekaduna da, eta 50-a udaletxeko gizarte zerbitzuetan dago kokatuta, eta beraien laguntza jasotzen du. Sanatorio ikastetxeak hasi zen ikaskomunitateen proiektuarekin, gutxi gora bera bigarren 2000 urtean, eta proiektu horren barruan bi helburu nagusi ditu, ez? Hezkuntza desberdintasuna gainditzea, kalitatezko hezkuntza pertsona guztientzat segurtatzea eta horretarako ikaskuntzako prozesuak bultzatzen dira eta planteatzen dira metodologia aldaketak. Eta elkarbizitza hobetzea edo elkarrekin bizitzen ikastea eta horretarako kritika eta elkarrezkatarako gaitasunak saiatzen gara areagotzen. Lehen aipatu denez, Zeberrek esan du eta Carmenek bai, guk pentsatzen dugu ikasketen hobekuntza eta elkarbizitzaren hobekuntza elkarrekin egon behar diren gaia direla, ez? Gure gelan ikasten ez duenari ezin diogu eskatu soilik gatazkarik ez sortzeko geletan. Gero bestalde batetik igual kanporatzen badugu geletatik eta ematen diogu laguntza gelatik kanpo. Eta gatazkak ez sortzen direnean arrapaladan familia ideitu keskatuta gaudela esanez gatazkak sortu direlako geletan. Eta bestalde batetik gero gelo barruan beste ikasleak gatazka sortzen diren horiek edo gauza desberdinak egiten dituzten horiek pentsatzen dugu inoiz ez dutela berdin ikusiko gelatik kanpo ematen badiogu laguntza. Orduan, egoera hau gainditzeko gelaren barruan ikasle guztietako ikasle metodologia aldaketa proposatzen ditu eta beti elkar laguntzaz baliaturik. Orduan, planteatzen dira bikoteka egiteko lanak edo talde elkarreragietan egiteko aktibitateak. Aurkezpen egiterakoan, Carmenek aipatu du zelan gaur egungo gizartean informazioa jasotzeko gero eta aukera gehiago ditugu. Eta askotan, baloreak gero eta desberdinagoak esaten dira, ez? Askotan, eskolan dauk ditugun edo irakasle ditugun baloreak eta familien baloreak oso desberdinak esaten dira. Batez ere gure ikasleak beste egoera sozial desberdinetatik etorretakoak badira, ez? Orduan, pentsatzen dugu, elkarbizitza hona ziurtatzeko landutako arauak edo baloreak denonak izan behar dira. Eta horretarako denon artean adostu behar ditugu arauak, ez? Familia, ikasle eta irakasleen artean. Orduan, ikastetxetan sortzen diren gatazka kontutan hartuz eta gatazkei aurre egiteko estrategiak egokiak diren ala ez aztertuz, erabaki genuen formakuntza zuzena zentratzea gure zentruan elkarbizitza gaiarekin eta jarri genuen martxan eredu komunitarioa. Horren arte, ohikoa izan da indarra jartzea formakuntza irakasleentzako formakuntza. Baina gure usteuz, benetan aldaketak gertatzeko formakuntza hori gizaera gile guztietara heldu behar da. Planteatu behar dira formakuntza saioak familientzat,
eta ez bakarrik irakasleentzat. Eta heltzen bagara beste ba, eragileetara, ba, monitoretara, bolondresetara, edo gure inguruan dauden beste pertsonetara asko zobeto. Orduan, eredu komunitarioan, gizarteko eragile guztiak, irakasleak, ikasleak eta familiek berdintasunezko jokatzen dute. Arauak deno laguntzarekin komentatzen dira eta proposatzen dira. Komunitate osoak hasieratik elkarrekin parte hartzen duenean, gatazkaren etorriak edo iturriak aztertzen dira. Eta denon artean sortzen den giroak, ja berez, elkarbizitza hobetzen du. Harremanak estuagoak izaten dira, eta egoera ere hobeto ezagutzen dugu denak, ez? Eredu honetan, garrantzitsuena da prozesua. Eta prozesuan, denon artea ikastea, eta batez ere elkarrekin lan egiten ikastea, ez gau deduituta, ez? Irakasleen artean agian bai, baina konpromiso bat hartu familiekin eta ikaslekin batera, ba, bueno, igual ez daukaguen beste esperientziarik. Zorti dati, harinik eta joateko, a ber. Bueno, gatazen jarraipena denon konpromisoa esan behar da, eta gakoa, izango da komunitatearen osoaren partaidetza lortzea, araua betetzeko eta gatazkei aurre egiteko. Garrantzitsua ez da izango lehen bailen gatazkaren konponbide aurkitzea, baizik eta denon artean adostea eta pentsatzea zer egin berriro ez gertatzeko. Horretarako, planteatzen dugu arau bakar batekin hastea. Eta adostutako arau hori aukeratzeko irizpideak hauesek dira. Adin eta pentsamentu guztietako jendearen artean garbi ados daiteken araua izan behar dela, ume eta gazteengan eragin zuzena duena, gizartearen itxezko babesa duena, eta alare askotan betetzen ez dena, eta ezabatzea posible ikusten dena. Eta beste alde batetik, gainditzearekin, familientzat, irakasleentzat, umeentzat, eta azken finean komunitatearentzat eredu izan aldena. Bai? Orduan, orain komentatuko dizu gutxi gora bera, nolako izan da zentroan aurrera eman dugun prozesua. Lehenengo pausua izan zen batzorde misto bat osatu, eta batzorde misto horretan arauaren proposamena egin zen eztabaidatzeko eta komunitate osoari nola jakinarazi prestatzen zen. Familia horretan hemen ikusten duzuen bezala badaude irakasleak, ikasleak eta familiak. Familiak, gure zentroan, ikaskomunitatearen proiektuan erekin hasi ginenetik, bazegoen guraso talde bat oso interesatuta parte hartzen lan komisioetan eta bereziki interesa zeukaten jorratzeko elkarbizitza gaia. Eta handik hasi ziren parte hartzen. Irakasleen kasuan, klaustrotik atera ziren eta aldi beren ere hasi zen gurekin berritzeguneko aholkularia. Irakasleen kasuan, hori asko zailagoa izan zen, ez? Hasieratik elkarbizitza batzordean, umeen partaideatzearen beharra ikusten genuen, batez ere eskatzen zuten gurasoek, ez? Ikusten genuen, lan handia egiten ari ginela zentroan, baina falta zirela ikasleak, ez? Eta hasi ginen, bosgarren eta zeigarren mailako ikaslekin. Lehenengo lana, izan zen denon artean pentsatzea, nola aukeratu algenuen arau hori, hitz egiteko foro desberdinetan. Teorian oso horreza ematen zen arauaren aukerak eta egitea, baina gero praktikan nahiko zaila izan zen, ez? Ze batzuentzat oso garrantzitsuena ikusten genuena, beste batzuentan ezen den garrantzitsua. Adibidez, aspekto fizikoz edo jaskeraz hitz egiterakoan, guk nagusiok bat ez irakasleok garrantzia handia ematen genio noa gai horri, elkar bizitza zer ikusi zeukan, eta ikasleentzat bentsat alferrekako lana zen, ez zuten burutik pasatzen, ez? Argi gelditu behar zen, araua izan behar zela garrantzitsua eta esanguratsua zentroaren martzarako, eta batez ere izan behar zen garrantzitsua umeentzat. Orduan, nik uste dut, hasi zirenetik gurekin ikasleak parte hartzen, hurbiletik ikusi genuen benetan elkarbizitza hobetzeko beharrezkoa ziren benetako arauak, ez? Galdetu zitzaienean beraiei inor baztertu genituen 5 minutu
Bastatu genituen batzuk eta aukeratu genuen arauei hau ez izan zen, ez? Beraiek proposatu zuten benetan kezkatzen zaituen gaia zela abusua, ez? Planteatzen zuten adibidez, arazoak zituztela, rekreotan eta hori jolastokia banotzeko, horren inguruan sortzen ziren hainbat gatazka. Zer nagusiak askotan hartzen zituzte espazioak, nagusiak izateagatik edo indartzuak izateagatik. Orduan planteatu zuen zen araua, hau ez izan zen, ez? Inor ez ezagun mindu, hau lagotzat hartzeagatik, eta horrekin gaude momentu honetan. Arauei aukeratuta zegoen, eta hurrengo pausua izan zen arauaren difusioa emon komunitate osoan. Araua azaldu egin behar zen, eztabaidatu eta ezarri behar zen komunitate osoan. Orduan, irakasleekin hartu genuen ikasleekin zer egin genuen? Batzorde mistotik partaide batzuk ibili ziren gelazkela kontatzen eta azaltzen ikasle guztiegi zer egin nahi genuen elkarbizitza hobetzeko eta landu nahi genuen araua, eta delegatu aukeraketen beharra gela guztietan. Orduan, gaia azaltzerakoan tutoreak zeukan protagonismorin, beste entzule bat bezala zegoen, eta horra aurkeztu egin zen lana. Irakasleen kasuan planteatu zen klaustro batean, eta orokorrean oso ondo hartu genuen denok, egia esan behar dugu irakasleak kristo lana egin dutela prozesu osoan, gelako delegatuak aukeratzerakoan, eta arauaren inguruko zalantzak argitzeko ikasleen artean, tartuletan ere esfortzu handiak egin dituzte. Tarratarako erabili dira tutoretza saioak, eta egunerako martxan sortzen ziren istiluak ere aprobetzatu egin dira. Urrengo lana izan zen, ez da gizarrik, familiekin, zentroan, zikloko batzarrak antolatu ziren gurasoekin araua azaltzeko eta aurrera eraman nahi genuen prozesua azaltzeko. Batzara guetan, elkarbizitza partaideak egoten ziren eta zikloko tutoreak bebai. Gurasoen partizipazioa oso ondia esan da, eta uste dugu talde txikitan batzartzeagatik erraztu dela nahiko lanoago, ez? Orokorrean araua ikusten zen egokia, baina oso, reflexio onak planteatzen ziren gurasoen partitik. Adibidez, komentatzen zuten zelan askotan, arau honen kontra doazen mesuak edo erantzunak ematen dizkio gure semailabei edo gure ikaslei, ez? Zite pegan pegea eta olako zerak esaten ditugu, ez? Eta, reflexio oso interesgarriak atera ziren, eta proposamenak egin ziren handik gainditzeko egoera hau, ez? Hemen ikusten duzue tutoretza saio bat, planteatu zenean arauaren arau eta. Hemen ikusten duzue, lehen esan dudanean delegatuen asuntoa, komentatu behar dut, zelan planteatu zen, beharrezkoa zela aukeraketa egitea, delegatuaren aukeraketa egitea gela guztietan, ez? Planteatu zen gela guztietan, tutoretza saioetan, tutorial lagundu zuen prozesu horretan, eta elkartu ziren lehenengo delegatuen asanbladan ikasle guztiak, lehenengo mailatik zeigarren mailako ikasleak, ez? Hor, asanblada horretan, delegatu bakoitza kontatzen du, zelan ikusten duen bere gelako egoera, zein motatako arazoak ematen diren gelan, edo zeintzu dira gehien kezkatzen zaien gauzak, eta zelan konpontzen dituzte gehienetan gatazkak, ez? Gero, planteatu zen lan egiteko arauaren aurkezpena, eta adibideak ipini ziren gelditzeko argi zein motatako jarrerak hartzen ditugu arauaren kontra edo arauaren alde, zeintzuk dira erabiltzen ditugu estrategia konpontzeko edo onerako edo txarrerako batzutan gatazkak, eta elkarrizketari esker gatazka bideratzeko irtenbide onak baloratzen dira eta zeintzuk oraindik hobetu aldiren. Bosgarren maileko eta zeigarren maileko delegatuak garrantzia handia izan dute, zentratu dituzten nahiko ondo batzarrak, eta momentu honetan
Delegatuen asamblada konpromisoa dauka arauaren jarraipena egiteko, ematen diren gatazkaz gaztertzen ditu, eta bideratzeko proposamena planteatzen ditu, ez? Zailtasuna gainditzeko, modu desberdintza bideratzen ditu, eta, bueno, nik uste dut prozesu oso polita horrela metari dira. Hemen ikusten duzue, gure delegatuak, zelan ditugu, ba, lehenengo baiatik zeigarren baiara. Bai, minutu bat. A ber, astu zaite esatea, ba, asamblada hauetan normalen egoten dela ama bat edo irakasle bat, ba laguntzeko, entzule bezala, eta laguntzeko ba, zentratzen gaiak edo aholku emateko pres. Bai? Bueno, eta bukatzeko esan, ze kompromiso daukagun, eta kompromiso oso hundia zentrotik da komunitate osoa arauaren ezaguera, jakinaraztea ze prozesu eramaten ari garen, eta orduan horretarako aitoratzen ditugu hain da saio, ez? Konbidatzen ditugu gurasoak eta kontatzen digu ba, aurrera erabaten dugun prozesua. Prozesu honetan aurrera emateko ezinbestekoa da formakuntza. Formakuntza familientzat, baita erakarentzat ere. Antolatu dugu hainbat ekintza, itzaliak, mintegiak eta guneak, eta tresna egokiena beti izan da elkarrizketa. Hori dela eta, ba, beste formakuntza batzuen artean aukeratu dugu tertulia. Bai? Prozesu osoa tertulia dialogikoekin lagundu eta ematen da, pentsatzen dugu tertuliak balorea jorratzeko oso dinamika egokia dela, eta gatazkei buruz hitz egiteko oso aitzakia proposa familiekin edo ikasleekin. Elkarbizitza gaiarekin edo zuzenean gure arauari buruzko materialak edo liburuak bilatzen ditugu eta donan artean aman komunean jartzen dugu eta bueno, erabiltzen dugu tertuletarako, ez? Dinamika hau erabiltzen ari gara geletan, ikasleekin eta bukatzeko formakuntza saiotan bai irakasle eta baita familiekin ere. Ime bana kortza el cuello, sentitzen dut. Lusatza haiti, bueno, jarraituko dugu gero.